Grabatzen ari garen unean gaueko 11:00-etatik 4 minutu igaro diren honetan, Gabon pilota zale agurgarriok. Zuengana jotzen dut malkoak dariola pilota utzi behar dudala jakinarazteko osasunak behartuta. Ezin izango dut gehiago jokatu. Ez profesional, ez beste era batera. Gorputzak oihuz esan dit nahikoa dela. Dakizuen bezala azken urte luze hau infernua izan da niretzat. Izugarri sufritu dut. Medikuz mediku eman ditut hilabeteak gorputzean ditudan hainbat lesio eta gaitzengatik, eta nik neuk nahiko nukeen irtenbidea aurkitu ezinik. Lesioek txarrera egin dute, eta kirolean ez ezik eguneroko bizitzan ere eragin didate. Burugogorkeria lagun bueltatzen saiatu izan naizen arren, ezin aurrera egin eta kantxan beste era batera agurtzea gustatuko balitzaitere, ez da posible izango. Dena den ez dut agurrik behar. Azken urteetan pilotalekuetan jaso dudan maitasuna nahikoa eta sobera da niretzat. Saiatu naiz maitasun hori barnean dudan guztiarekin itzultzen. Hauexek izan ziren Danel Elezkanok atzo Instagram sare sozialean gauean ezarri zituen lerroak. Bai, ongi entzun duzue. Danel Elezkanok 30 urterekin pilota profesionala utzi behar izan du lesioak tarteko. Profesional handia, kideen artean ere gaurkoan ikusi den bezala mirestua, eta kantxan eredu bat zalantzari gabe. Horregatik, gaur Danel Elezkanoren figura aztertzea ezinbestekoa dela iruditzen zait, eta horregatik, bere ibilbidea apur bat errepasatuko dugu eta bere jokamoldea eta nola izan den apur bat baita ere. Danel Elezkano Bilbao, 1984ko apirilaren 9 Zaratamon sortua, debuta 18 urte besterik ez zituela 2012ko abuztuaren 18an Bilboko Bizkaia pilotalekuan egin zuen, eta geroztik gertatutako guztia historia izan da. Bigarren mailako buruzburuko txapelketako finala jokatu zuen 2013 urtean, hau da, debutatu eta urtebetera Untoriaren aurka Labriten, orduan 22 eta 15 galdu zuen, baina hor jada pixkanaka lehen mailan asentatzen hasi zen. 2014 urtea zuriz joan zitzaion lesio bat arteko, 2015ean itzuli zen berriz ere txapelketetara, eta kasu honetan lehen mailako lauterdikoa jokatu zuen, baina lehen kanporaketan Aritz Lasaren aurka kanpora joan zen. Gerora baina pixkanaka lehen mailan asentatu den pilotaria izan da, eta besteak beste 2018 urtean jokatu zuen bere lehen finala, kasu honetan Bilboko Bizkaia pilotalekuan, Ezkurdia eta Zabaletaren aurka, bera rezustarekin zela, eta final horretan egurra jaso zuten, 22 eta 9 galdu zuten, baina amorez eman eta hurrengo urtean berriz ere rezustarekin batera finalean sartu ziren, eta bertan eskuratu zuen bere lehen txapela profesionaletan, eta lehen mailan gainera Irribarria eta Zabaletari 22 eta 19 irabazi ostean. Gero, 2021 irabazi zuen bere azken txapela, kasu honetan Zabaletarekin batera, Peña bigarrena eta Albizuren aurka, baina horiek txapelak izan dira, baina tartean esan behar da Danel Elezkano sekulako meritua daukala, ez? Berez ezkerra, baina sakeak eskuinarekin egin izan ditu, eta benetan meritu ikeragarria, eskuinean zituen arazo pilota nola mugitzen zuen, eta eredu bat azkenean pilotan hasi nahi duen eta bizitzari aurre egin nahi dion edozein personarentzat Danel Elezkano. 2016 urtean esan dugu kasu honetan lauterdikoa lehen mailan itzuela jokatzerik izan 2016 urtean, baina
2017 urtean buruz burukoa jokatu zuen kasu honetan lehen mailan, oker ez baldin banaiz, bada ez zuen 2017an buruz burukoa lehen mailan jokatu, honen bestez behar bada beserie txapelketan jokatua izango zuen, ez da ere 2017 urtea beraz zurian geratu zitzaion, esan dugu 2018an lehen da biziko aldiz binakako finalera iritsi zela, eta honen bestez bai, 2018an izango zen behar bada buruz buru egia esan 3 finalerdi jokatua baita Danel Elezkano. Hori da, 2018 urtean Arteaga eta Artola kanporatu zituen, gero final laurdenetan Bengoetxeari ere irabazi zion, eta finalerdietan Olaizolaren aurka kanpoan geratu zen, baina egia esan sekulakoa da Danel Elezkanok buruz buru 3 finalerdi jokatzea. 2019 urtean ere berdin gertatu zen, kasu honetan final laurdenetan sartu eta Peio Etxeberriari 22 eta 13 irabazi zion, eta gero Irribarriaren aurka galdu zuen 22 eta 12. 2020 urtean beste horren beste gertatu zen, kasu honetan txapelketa laburragoa izan zen, Agirreri 22 eta 9 irabazi zion, eta gero Jakaren aurka galdu egin zuen, baina esan dugu. Benetan pilotari eredugarria, Danel Elezkano pilotari handia, ezkerrarekin sekulako gatza ematen zion pilotari, ez da sekula pilotari luzea izan, eskuinarekin boleaz min handia egiteko gaitasuna zuen, eta horrez gain erraz bihurritzen zuen, defentsa handiko pilotaria, eta orokorrean goitiberako gizona kantxa barruan ikeragarria izan da Danel Elezkanok pilotan eman duen eredua, eta iruditzen zait binaka gainera 2 txapel irabazi ditu, baina hortatik aratago dijoala, ez Danel Elezkanoren figura. Gaurkoan ikusi dugu nola zenbait kidek, profesional mailako zenbait kidek berari buruz Instagramen eta jarri dituzten hitzek dena esaten dutela iruditzen zait, eta pena bat azken finean 30 urterekin pilota horrela utzi behar izatea, azken partidarik ezin izango du jokatu, eta hainbatean pilotaren eta bizitzaren partea hauxe da. Daneli zoritxarrez autokatu zaio, baina ziur pozik dagoela egin duen ibilbidearekin. Berak ere esan du azken lerro horietan, saiatu naiz maitasun hori barnean dudan guztiarekin itzultzen, ez dut agurrik behar, azken urteetan pilotalekuetan jaso dudan maitasuna nahikoa eta sobera delako niretzat. Horrekin nik uste dena esan duela, eskertuta dago zalegoarekin zalantzari gabe, zalegoa ere berekin eskertuta dago, eta horixe gaurko zoritxarreko albiste hause beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitarren izan agur.